Kaixo lagunak, hemen nago berri zuei ipuin bat kontatzeko. Ni maitane naiz, zuek nire lagunak, eta gaur Kamile eta Mirenen ipuintxo bat kontatuko dizuet, oso polita, astera nijoa. Duela egun batzuk, neska berri bat hasi da eskolan. Ez du asko hitz egiten. Eta hitz egiten duenean, ez du oso ondo egiten. Gainera, tresna xelebre txiki bat du belarrian. Mirene, horixe baita neskatoaren izena, gorra dela esaten du andereñoak. Horrek esan nahi du belarriko tresna txiki, hori gabe ez duela ezerren zuten. Eta tresnarekin ere, beste aurrok baino gutxiago entzuten duela. Andereñoak esan du pertsona bat gorra denean hitz egiteko arazoak izaten dituela. Bere buruari ere ez diolako entzuten, Kamilek gurasoei azaldu die hori guztia. Lehenengo egunetan guztiek Mirenerekin jolas egin nahi zuten, baina gutxi hitz egiten duenez, eta lotxati xamarra ere badenez, eta gainera berari hitz egiterakoan begiratu egin behar zaionez, hurrengo egunetan aurrek ez diote hainbesteko kasurik egiten. Gaur goizean, Kamilek pustarriak eraman ditu eskolara. Norekin ibiltzen zara pustarrekin? Galdetu dio aitak eskolara laguntzen dion bitartean. Mireneri erakutsi nahi dizkiot. Niri asko gustatzen zait pustarrei begira egotea. Oso kolore politak dituzte. Gainera, pustarrei begira egoteko ez dago hitz egin beharrik. Arrazoi duzu, esan zuen aitatxok. Eskolara iritsi denean, Mireneren gana abiatu da korrika Kamile. Bakarrik dago iskin batean. Azkar-azkar atera du pustarrik guztiak. Bineskatoak oso pozik, eguzkitan diztira egiten duten pustarrei begira divertitu dira. Berehala, Aitzol eta Oiane hurbildu zaizkie. Eskolara sartzeko orduan iritsi denean, Kamilek pustarriak gorde ditu. Baina bat, kanpoan utzi du, adiskide berriari emateko. Eskerrik asko, esan dio Mirenek. Badakizu ama, esan du Kamilek etxera iritsi denean. Ez dago asko hitz egin beharrik, ondo konpontzeko. Batzuetan alferrikako gauza asko esaten ditugu. Egia da, Maitea, erantzun dio amak irribarre eginez. Begira hartz txikiari, ez du hitzik egiten, baina berehala nire laguna da. Urrengo egunean, eskolara iristerakoan, Kamile Mireneren bila abiatu da. Patrikan bi harri polit eta klarion zati bat hartuta. Ibiliko algara txingoka? Galdetu dio Kamilek. Bai, nik jolastu nahi dut, erantzun dio Mirenek. Bineskatoek marrak marraztu dituzte klarionarekin eta harri politekin jolasean aritu dira. Barrez eta tarteka zerbait esanez. Orduan ere berehala batu zaizkie Oiane, Aitzol eta Leire. Egia esan, Mirene nahiko jatorra da, esan dio Aitzolek Kamileri. Jakina,
Zergatik ez da ba? Jatorra izango. Ez dakit ba? Erantzun dio Aizolek sorbaldak uzkurtuz. Amatxo! Hasi da Kamile gauean oheratzerakoan. Mirene oso neska jatorra da. Ez du asko hitz egiten baino esaten duen guztia oso interesgarria da. Eta badakizu, eskuekin hitz egiten erakutsi dit. Maite zaitut nola esaten den erakutsi dit. Bikaina da nik ez dakidan gauzak dakizkien adiskide bat izatea. Etorran daiteke etxera nirekin eta hartz txikiarekin jolastera. Jakina, ni ere zure lagun berria ezagutzeko irrikaz nago. Ikusiko dezu, ama, altxor bat da. Eta bukatu da historioa, historio txikitxoa, baina oso interesgarria ez da? Bueno, ba, urrengo bideoan beste Kamileren historio txiki bat. Agur!